eta irakurri isili. Andereño, nik bukatu dut. Nik ez dut bukatu itxaron bizka bat. Bukatu duzue? Bai. Goazen jolastokira. Egunon zer moduz. Ni oso ondo eta zu. Ni ere bai, ezeri zure aurtxo mesedez. Andereño, zer egin behar dugu? Leke liburua eta irakurren izilik. Andereño, ni bukatu dut. Nik ez du bukatu itxaron pixka bat. Bukatu duzue? Bai. Goazen jolastokira. Kaixo, egunon. Egunon, zer moduz? Ni ondo eta zu? Ni ere bai, ezere zure onkia mesedez. Andereño, zer egin behar dugu? Irekin liburua eta irakurri izilik. Andereño,